Azken finean, kirola bizitza bezala batana oso azkar dihoa, ez da? Nik Gorka Bermea bailatu nintzanen ezautzeko aukera izan nun. Esan dezagun, ez ginela juntatu elkarrekin nahi genulako. Baizik, bea Bermea ontzeon da, ni ara azaldu nintzan, eta han ezautu ginen, ez da? Oain berriz, sortzi urteta gero, bai elkarrekin ondoren hartutako erabaki bada, ez da? Alegia, han ezautu ginen, ez zan elkarrekin hartutako erabaki bat, o elkarrekin onda hartutako erabaki bat. Eta orain bai eta hor diferentzia handia da, ezta? Eta 8 urtebetan bi hitzetan esateatik ze emanditen Gorkak eta bere patroi figura horrek, bati bat ze esango nuke lasaitasuna eta kalitatea, ezta? Azken finean izan da arlo bat, prestakuntzako arlo bat, preokupazio gehiegi eman ez dizkitena hasieratik bukaeraino. Gora berak talde guztietan bezala, temporada guztietan bezala, euki izan alditugu, baina nik uste dut oso 8 urte oso kompletok izan diala, bai Bermeoko Laurak eta bai Orioko Laurak. Bai, bueno, azken finean, lehen esan dut bezala, naiz bea zarauztarra izan, ni oriotarra izan, dirudi, aldamenekok da nahiko naturala dirudi elkarte honek, ezta? Baina esango nuke, ni Bermea, aurrena, Gorka bea, eta gero ni, zirkustantzi ezberdinagatik, Bermeoa junez bakinak, ez dut uste hori joan euk ditugun lau urte hobek elkarrekin izango genituzken ikan. Iritut zaite bere bizitza, bai kirol bizitza eta bai pertsonalki zarauztarra izan da, zarautzen hasita da bar, hoen naturala dirudin hori, azkeneko lau urte hobek, 8 urte hobek elkarrekin hon izana, azkeneko laurak hori joan, bea etxetik gertu, ni etxen, horrek oso naturala dirudio lezen da, baina iritu zaite destinoan kapritxo bat izan dela hori. Eta hor duen hor, noski pertsonalkire abentura asko egon dira, ez da. Aurreneko urte hortan hor ezautu ginen, lehen esan dut emezela, kirolarroi dago gionez, garantia eta lasaitasun bat, segurtasuna ondila ematezin patroia zen, hasieratik kilometrok elkarrekin ite genituen errepiden, eta hasieratik pixkate, nik uste relazio bat izan dela, kasi-kasi esango nuke lagunana eo baino gehiago ideia ita zemena, ez dakit edadiagatik honotan. Eo 2013 hortan bertan Kontxako bandera hartan da gora berak eta hau eta nik uste merezizun babesare eman jola, baina pixkak egin iguala ita zeme eo gutxinez anai helduak, anai gaztiai. Eta askotan ita zemen relazioak ez dira izaten, ze esango nuke pelota gehiagi bat abesti egite joanak, esan egin ez tala izan, o bi lagun oso lagun dianak betire karnei uina daneak, eta nik uste beak nerekiko konfiantza ondila zula, eta nik berekiko konfiantza ondila zula, nik adibide bezala hori esan egin, ia ita seme edo anai helduta gaztian arteko relazio bat bezala izan dela, eta zentzu hortan, gehiena aportatu ditena, kirola arloait dago gionez, lasaitasuna eta konfiantza eta kalidadia esan bali maet, pertsonalkire ustetik igual izan dela. Ni incertidumbre pixka du, bai. Azkeneko 8 urtek eta nik esango nike, nik arraun munduan irabazieten estropadai garrantzitsunak eta irabazieten dana, kasi dana, Jonekin irabaziet, eta oain urren gortian Jonekin ez zautiak, incertidumbre puntu hori, bai, ze gertatuko, entrenore diferente batekin, eta horrek sortzen ilusio puntu horrekin, bai, ez? Azkenen hori hoxezan bilatzen unari, bai, ilusio renovatun bate, bai, eta alderdi hortatik, entrenore berri bat izatiak, hori sortzeit, eta badakite, Jon eta beha bezalako gutxi daudela, punta-puntako entrenatzaile kontatu daude, esku bakarrekin kontatzeianak, eta Jon horietako bada, eta bai emateitela, errespetu hori Jon gabe ze bilatu goten. Nik behin baino egiten esan dut, Jon entrenatzaile onenetako bat aparte, entrenatzaile bezain besteko meritua daka psikologo lan horrek, indun psikologo lan horrek, bai urtegi egin pasan genitun urte gogor batzun ondoren, taldia izuku ateatzeko kapaza izan zelako, eta hori izango nuke nik
zeman diten, ba, esan lehenengo aurreko galderan esan dizutena, nik arra mundua irabaziten gauza garrantzitsunak, kontxak eta ligak eta zauzko estropak eta danak behaik irabazitut, eta hoxe zordion nik jo nahi.